Arratzaldeon txorineko jarraitzaileok, arratzaldeon jaione, esmai. Sasoi honean. Kontatu behar ditugu, kontuak, ze jendeak esaten duenean olakoa, segatik eta... Bueno, zergaiti hori, bai, sakona da benetan. Bai, eske, guk hemen programa beti hasi behar dugunean, bueno, lantaldean, maskariakin daude, ze oso itxusia gu politxa garenez, maskariaik ez daukagu, eta hori itxusia dienez, eta aiten diote, esmai! Nola, txiko percebero, nola, diorrek... Bob Esponjako personaia. Horren itxura daukate gure lantaldeko pik. Bueno, totakeri galde batera utzita, kosinatzen hasiko gara, eta gaur, holako aperitibo, postre, gozari, gozo bat prestatuko du. Egiten oso erresa, bere historia polita daukana, eta ikusiko duzue, etxean iten duzue, zederra dauden. Txokolate eta marmelada rugelatxak ingo ditugu. Misteriorik ez dauka, historia rugelatxan inguruan, Marizkurrenan kontu ez da izan, nik ez dakit dalako. Bakite postre judua dala eta lau gauza gehiago, baina hortik aurrerakoak bere kontu. Osagaiak oso erraza, ez dauka gauzan diri. Gazta krematxua, gurina eta irinarekin, eta gaz pixkatekin, orea ingo dugu. Ore hori landuko dugu, plastikoan bildu, eta oskaiura jungo da. 4 ordu komeni da, gorputz hartu gartu eta gortu inbarzegu. Gero, barruan zer eramo du, txokolate ganaxia bat ingo du. Txokolatea ingo duguna da, esne gaina eta gurina urtu ingo ditu, txokolatea bertela bota, nahasi, eta hori utziko dugu gero epeltzen pixkat, eta horrekin beteko dugu bat, rugelatz batzuk. Eta besteak, marmeladakin, nahi duzuen marmelada, nik hemen alberretxiko marmelada ekarri dut, baina zuen nahi duzuena, eta intxaur batzuekin. Hemen, glas azukra utza daukagu, txokolatea pixkat berrindu indu dela, txokolatea tartu dut, eta nik berrindu dut, eta hori nasi ingo dut, eta hori botako dit txokolate du nahi, eta bestei hemen daukat azukre beltza, eta azukre beltza gainetik botako diet, eta listo, ez daukate ezer gehiago. Benetan, gero eta osagai gutxiago erabiltzen nahi gara, eta batzutan. Gero beste daten, igual pila bat daude. Baina, bueno, hau da txoria. Horregatik ez pentsatu hilabete bukaera denik, Ez. Nabaritzen da, gu, jaione, baietz. Zu eta ni menuko jatetxe batean lan ingen duen, eta hilabete bukaeran nabaritzen zen. Jende hasieran, hilabete hasieran hartu, eta baskaldu eta ero patxarrero hartzen zuten, ero ez da egizzer, eta akuste zitzaien, trago eta hilabete aurrera junala, ez dutze guten ziren, da, trago hori nahi, eta ez, baskarikin menua eta kafia, eta listo, eta segi lanean. Bueno, esan dakoa, inungo misterio ez dauka. Irina, botako hemen, erdian zulotxo bat ingo dugu, gatz pixka bat, noski. Eta hemen daukadana, gurina hau izan dudala hemen, ordu batzuk kanpoan, hemengo temperaturan daukagu, hau barrua sartuko diogu, eta gazta krematxua, hori bada berezitasun bat, gure gaurko errezeta hontan. Bueno, errezeta batzutan esne gainatara biltzen da. Bueno, hau gazta erabilko. Eta oin, boixe, eragiok mutil aurreko katilu horri. Bueno, saio hasieran nahiko tesitura gorrin jarri nazo zeren eta ez dut ekarri rugelatxan inungo historiari. Bakarrik hori, jatorri judua daukala eta... Bai, hortik tirakanoa. Aipatu behar hemen, gero amaieran ikusiko duzuen formakin bai duela olako kroasanarekin antzekotasun bat eta kroasana hemen itzen izan dugu, baita ere onako jargi erdiaren inguruan ere bai, agian izan dezakete loturarik, agian ez dakigu, baina bai dakiguna da, judutarren postrerik famatunetakoa dela, edo ospetsunetakoa, eta hori zergatik den, Hanuka festan edo argiaren festan falta ezinetako bat delako. Oin esaten da, parkatu jaione, urte guztian zehar ja aurkitu aldan, lehen basan, gaur egun hemen gozogintzako gauzasko bat zeuden, sasoi batekin lotuta, postre batzuk, honekin, eta oraindik osotegi askok hori badukate, baina badaude bestatzuk urte guztian zehar. Hor adibidez, hau, erlijioakin lotuta, hemen esango genuke, aste santutan bazela torrada, gaur egun torrada, azken finen, edo zinegunetan itxeko edo, jateko behintzat mentzen ga, eta jatetxetan baldin badau, eta brioxakin indra baldin badau, erotu iten ga. Badakizu jaione, azken aldin konturatzen nahi zela, juten naizen toki guztietan, gustatzen zait karta eta holan behiretzea, taberna matera ero,
zenbat eta zenbat brioche torrada ikusi ditudan. Eta denak adreilu formakoak. Denak. Bloken, esaten dena. Bai. Baina tira, gu, postre honen ingurun aipatzeko, esan bezala Hanuka festako olako faltazinetako bada, eta Hanuka zaituko gaur besteak beste, ospakizun hortaz. Bota? Bai? Bale, oso ondo irutzen zait. Hanuka edo argien festa kasu hontan azaro bukaeratik abendu hasiera bitarte hortan 8 egunez, hor hasiten da eta gero 8 egun irauten duen ospakizun bada. Eta honen jatorria edo muina, besteak beste da, duela 2200 urte Jerusalengo esan genezake independentzia lortu zenean bigarren tenplua olako esaten liteke berreskuraketa bat intzela edo berreskuraketa lan bat eta hor mirari bat gertatu zela. Eta mirari hori da beraz oinarria edo moina. Zein mirari zen hori? Antza argiztatzeko ontzi batek egun bakarrez argi iteko adina olio omentzeuken, baina 8 egun jarraietan argi egin omentzun. Orduan miraria hori izan zen horregatik 8 egun die, eta hebrearren olako esaten denean kandela edo bai. Hori egoten da beraien sinagoga guztietan izaten dute. Bederatzi ditu, kasu hontan, 8 eguneko betetzeko, 8 eguneko argiztapen hori. Rugelatxaz gain, bada olako beste bi, esan genuke, honetaz gain beste bi jaki tipiko edo gozo tipiko, festa honetarako eta hauek die sufgena, esaten da, edo sufgeinot ere bai, eta hauek die donu txantzeko pil batzuk eta frigitutei, eta barrun sartzen zaie mermelada adibidez, eta epelen jaten die orokorren, edo ohiture hori dago, eta bestea die latkaz, edo latkez, deitzen zaiona, eta hemen patata birrinduz eta arrautzezin dako olako gozo batzuk die, baina, hemen pentsatzen jarri eta 2200 urteko mirari bat, orduti pasazena, hori ospatzeko da, baina patata noiz sartu zen. Amigo. Ona, beraie dastatuko zuten, 1600, 1500 da. Gehiago, zazpiren da, Euskalo, baina, gu ez geha hori ere gezurtatzea etorri besterik gabe, ohiture hau daukie, baina, agian ez da hain zaharra, izan rugelatxa den bezala, edo. Eta hor, rugelatxa aipatu zula, hor, kroasananekin, nik entzuta dukat hori, batzak esaten dutela, igual hau aurrena izan zala kroasana, baina lehena ero, holako ez dute, baina gube horrez ez dakit. Ni kontatu nizun hori da ilargi erdikin. Bai. Esaten, gogoratzen beste hemen egintzen olako pilarekin. Eta han otomandarra zauden. Danei otomandarrak ez ikutxu. Eta zu otomandarrekin ez hartu. Ez. Jaion eta arte hemen aurrian badago otomandarrak, hor, goran beti. Ez. Hori ere ez da, imperio guztik, beraien alde txarra doke, oire imperio bat izan zen, baina, badauke zehoze erakartzen nagoela, edo gustatzen zaitela historian parte hori, eta historia benetan gustatzen zaitela bere osotasunen. Baina, Ezkerrena, segundu bat. Esan dizu, egingo ditu batzuk txokolatezkoak, eta beste batzuk marmaladazkoak. Horretik 2 bola. Hauek, ingo dituguna bildu, eta oskaiura, esan bezala, 4 ordu gutxienez. Eta ero bakoitzetik, zabalduko ditugu, labeko 2 paper artean, fin, eta borobil bakoitza beteko du, bat txokolatekin, bestea mermeladekin, eta hortik atako ditu, gure kroasan itxurako, gozoki zoragarri aurki. Hori izan da? Bai, aipatzeko hemen, Hanukan ospakizun hau judaismoan, erligioan, oinarritzen dela, eta erligio kasu hontan esaten da erligio monoteistarik zaharrenetakoa dela, hau da, jainko bakarran sinisten dela, alguztidunan eta oro jakilean. Hori da azken. Eta, herri honek, judu herrik, tradizio, kultura eta erligioaz aparte, ditu olako esamolde eta aipu esanguratsu batzuk. Ni bintzat gustatu zezkit. Bai? Izango lirateke judutarren atxotitzak. Gutxi gora bera. Venga. Gezurrarekin urrun joaten da, baina atzera egiteko esperantzari gabe. Hemen nola da, gezurra esan nuen getarian eta ni baino lehenago zen atarian. Bai. Beste, azartzaroan gizakiak okerrago ikusten du, baina gehiago. Ostra, una? Hau da, zuk ere aipatu izan dezuna hemen, adinarekin, jakin da, bida, hortiken ere, beraiek ere olako hausnarketak ingo zituen, edo iten izanen ditue. Beste bat,
Bai, edo... Bai, bota, urrena eta nik ero hartuko izutitza. Hau, izugarrizkoa da. Jainkoak bi belarri eta aho bat eman zizkion gizakiari gutxiago hitz egin eta gehiago entzuteko. Ona! Hori nietzako hartu behar dut. Bati baino gehiago hori botako dio gainera. Ze gaina tokatzen zaigu, zoritxarrez bi belarri dauzkagunei, hoien ondoan egotea, eta orduan eta gero gaina Euskaraldiak belarri prestateratzen du, eta ja hirugarrena bagenure kalterik ez. Oso ona, gustatu zait hori. Bueno, haitxik zuen bi belarritatik. Esne gaina eta gurina berotzen jarriko dut, eta irakiten hasten danean, bine alduzu bitako bat, zua itzali, eta hau, txokolatera bota, ero txokolatea esne gainetara. Eta gero hor eragiten urtuko dut. Hori izango da, betegarria. Orduan, hori izan da, besteri bai? Bai, bera, hau ere bitxi iruditu zet, eta hau, bera. Behin gertatzen dena agian ez da inoiz berriro gertatuko. Baina bi aldiz gertatzen dena, ziurrenik, hirugarren aldiz gertatuko da. Bueno, hemen, pentsatzeko. Behin bakarrik gertatuta hor gelditu dena, adibidez, hanka sartze bat, edo ez? Hor izaten da gizakia... Arriberarekin, bueno... Bi aldiz... Bi aldiz erori bat ze arriberarekin hirugarrenare izango da. Hanka sartzetan, desleialtasunean, gau beteko amodioa gau baten gelditzen daie, bueno, hortik aurrekoa kontuz, 3-4-5, auskalo. Seguru. Ona. Bai. Baita ere. Balio dit. Bai. Ni honek beste hausnarketa baterako bidea ireki dit. Bota, berorrena. Jaioneren hausnarketak. Venga. Zenbat arropa ditu armairun behin bakarrik ibilitakoak, eta sekule santa gehiago ditunak ibili. Ni batez, ni danak askotan ibilitakoa. Ni kostatzen zait botatzea zerbait, eta erosten badut, ni zerbait erosten badu Jaione, urrengo gunean berdin da. Negurakoa bada eta eguzkia atatzen bada, anateako nahiz horrekin. Udakoa bada, eta bai. Eta galtzamotz batzuk oparitzen dizkiat, erosi dizkiat, eta urrengunean euria botatzen badu, anateako da zigor galtzamotzetan. Nik ezin dut estrenatu gabe, ni zeitun, eta gero, ja, benibilita askotan. Eta zigorren teknika da dena zuri erostea, harta legian sartu eta listo. Ez, hori bakarri barrenekoak. Bueno, nola dijoan asuntoa. Besteak ez. Ez neaina irekin digu, eta txokolatea bertara bota, zua itzali, eta hemen, mutxu, hau desegin arte. Nik erropa kosta ikenzai botatzea. Onartzen dut kosta ikenzai dela. Hor badaukat pixkat, ez dakit, kariño hartzen diet, eta kosta ikenzai. Eta oin egia da, hilo bat ne tamainakoa daudela, eta erropa pila bat, beraien, eta ematen nahi naiz beraiei da hori, baina enaiz botatzeko. Orduan, herrimina izaten den bezala zuk arropa mina. Arropa mina. Euskat oin dala, eta piku urteko kamisetak eta, Oiekin ez dakizu, igual ez dituzu jasten. Baina ondo dan kajatxo batean, ondo txolestuta, ez da ize parrandatan honekin, ez da ize bizipen pasatakoak. Benetan, nik ere badoket, oin 19-20 urteko olako jaka bat, sartzen naiz, ibiltzet, eta esatet, oandiken, mantentzen geha. Ez da izo alakorik gertatzen, edo ez dezu kaxatik ateratzen alakorik sentitzeko? Niri gertatu izan zait, oin dala urte batzuetako erropak handi, egia da lehen flow gehiago. Zabala, erropa, kamiseta. Gaur egun, dana estu erabatera. Gaur egun, taia eserik ez da, aurrena gastatzen dana esen, lehen ese beti sobera egoten zan. Eta oin, baldaroiko mutilak hor, taia ese, silborra biztan hor, istu inda. Egia, da? Bueno, bazu joan flowera, eta jarri XXL, ez dakit, ba? Ez zait ikusiko. Bueno, besterik gabe. Nola dijo asuntoa? Honek inbar duena da, ezerrez, hau inbar dana oin gogortu. Piskat ostiko zaigu, gogortuko zaigu, eta esan dakoa, honek oskaiura eramango ditugu, 4 ordu utziko ditugu oskaiuan, eta gero... Idatzi egin digute, Ni? Nik ere badaukat orain dela 20 urteko txapela, baina zein, euskal txapela? Baina txapelik erabiltzaldu inok. Irabiltzaldu zuen euskal txapela. Idatzi, txorien eabildu egite.eus. Eta nola jartzen duzue? Jinjon janjikitin edo... Hola, nero aldamen batera... Ala eta guztiz eren ikuste idatzi digun honek bixerangatik esan dula, bixerak normalen edo ohikoen itzala iteko die, beraz, atzerantz jartzen duen hori, favorez, itzala iteko da, kopeten, bai? Bai, bestea da kokoteko. Eta aurrekoak lepatzen jartzetuna begik aurrekalden daude.
Bueno, armairu aldaketaren txanda da, udaberria sartu da, udaberrian gaude, eta bueno, naiz eta Euskal Herriko udaberrie badakigun nolakoa denez, klima aldetik nahiko aldakorra, hotza, oraindik ere. Beraz, ez dakit animatu izanen zareten, neguko olako, esaten dena abrigo eta olako bestelako arropa lodi hori mantak barne kaxatan sartu eta galtzamotzak eta honako xandali hauek eta bateratzera ez. Urruti ez ditu eramaten espada. Urruti ez ditu eramaten. Noski. Gertu dana eskura espada. Eskura, ze hemen inoiz dakizu zer eroriko da urrengo honean. Guk, segama izkorri bat gogoratzen dut, maiatza bukaeran elurra lepo intzuela, belaunetaraino aizkorrit. Oraindik. Hauek oskailu eramatera noa, Jaione? Bueno, gauze da eta egi berdadero bakarra da gaur egungo sukalde gerotaz eta txiki hau diela, baino kontrakoz logelako nako armairuk geroz eta handiagok diela eta bueno, ja jantzitegi edo bestidor ere bihurtu diela. Beraz, arropa aldaketak agian jendea geroz eta gutxi egiten ditu. Takit zu zer nolako armario izango zuen, baino guk handia daukau. Trampa, lehen, etxian, prestatu ditut, hau egortu da. Guk esan armairu handia daukago, eta nik iten dudana da. Nik egizan, kamisetan mangamotza beti biltzen dut, urte guztian zer. Gero gainetik jertxe gehiago ero gutxego. Eta orduan udan, jertxeak, oin neguan jertxeak egoten dien tokian, horiek igo iten ditu gora, eta hor kamiseta tirante duna jertzetxu ja. Eta galtzamotzak. Hori da aldaketa bakarra. Gero, kamisetak eta dena berdina dira, hor erdia altura erdin, baina jertzean atalean bi jertzeru uste ditut, eta hor kamiseta tirante dunak eta galtzamotzak etortzen dira. Hori da aldaketa bakarra iten duguna gure nire etxean nibitzat. Bikoteak bai aldatzen du, baina nire. Nik olako armairuko arropa aldaketa iteko olako gomendio batzuk ekarri ditut, baina duda dauket erretiratu ingo naiz, eta zure gomendioak ematea gonbidatzen zaitut. Hori bai, horren ondoren, oain zetze pausu? Hau ja listo, betxo, gogortuta, oskailuan. Hartu, egin alduzue bi eratara, bakizue, irinakin nahi izan ezkero irina bota eta zabaldu, baina nik aukeran nahi hau dut bi olako labeko papera hartu, jarri beste bat gainean, eta maitekiro, lantzen hasi. Hau da teknika honena, Hori azken zinen da gurina gogortu delako, ez? Bai, honek gorputza eman diona azkenien honi da gurina, gazta krematxuarekin. Bueno, baita ere, hori ere gogortzen da. Baina besterako ez, baina pon hau gurina. Orduen, hau, oin, lusatzen jungo bat, hau eta 10 zentimetroko disko batero behar dugu. Eta horri zer jarriko dugu? Ganatxea, hemen daukaguna, aurreratuta. Eta oztuta. Hau gainetik igurtziko diogu. Eta besteak, marmelada, kutzen duzu moduan. Eta hori bai, labea dagoeneko berotzen daukagu, 180 bat gradutara, eta hone beharko ditu 25 bat minutu erolan labea. Kutxuko da bera. Bueno, nik esan bezala, eguneroko arropa hori edo armairuko aldaketa itxeko olako gomendio batzuk ekarri ditut, baina ez dakit zure entzun ondoren txikitasuna dela iruditzen zait. Ni oso simplea eta oso basikoa naiz, Jaione. Seguru zureak asko sobeak izango dira. Ez dien nirek, egizan mailegun hartu ditut. Baina, konpartitzen ditut edo banatuko niz, elkar banatzen ditut. Vale, bota. Kasu hontan. Eta lehenengo eta behin, eta bagoaz ere onako judutarren olako hausnarketa eta aipu horrekin. Azken 12 hilabetetan erabili ez duzun hori, ez gorde hurrengo negurako doaintzan eman edo saldu bigarren eskuko saltokietan. Bai. Etortzen, hori zer, jarri zen modan bigarren eskuko? Martxan jarraitzen dute? Martxan jarraitzen dute eta ekarri dizut olako informazio bilketa bat horren inguruko. Bigarren gomendioa. Bigarrena, bai. Kaxatan edo poltsatan antolatu arropa eta etiketatu. Etiketatu nola, eguneroko arropa edo gutxitan ibiltzeko. Hau da, behin urte sasoi aldatzen den momentu hortan, esaten duzu, igandea da, eta ez dakit, bapaten izugarrizko eguraldi ona da, eta igandetako arropa beharretiak, hortxen. Iaskura izateko. Udaberria, igandea. Vale, urdin kolorekoak. Hori gehiagizkoa da. Pastel kolorekoak, segun zen bagate arropa daukan jenteak,
Baina esan dakoa, hau da azken finen olako armairu txikia izan ezkero, aldaketarik egin beharko balitz edo ez. Beste bat. Mesedez, armairu ustutakoan garbitu. Trapu guzti bat hartu, garbitu, lehortu, aireztatu, aire berritu, usain berritu eta gero arropa sartu. Hor, erromero adarrak eta jartzen dituztenak eta badaude, zero usain belarrak edo... Eta alkanforbolak. Hori erabiltza, baina horrek kristu usai txarra dauka dalka, hori fuertea. Ez daki baino, lehen garai baten izaten zen, eta azken finean, hori bai izaten zela olako perfume uniformea. Ia denak alkanfor usai izaten genuen. Bai. Ondo. Bueno, garbitu, vale. Ya está. Bai, oitxe, irue, simpletik, ez gehiago liatuko esaten dena. Bai, baina armairu, bueno, eta segintu egiten di armairuak, hautze pixkat igual sartuko. Hoxe bai, ez. Eta gero azken finen ez eta suni baldin bada, olako zirrikutan, eta beti olako ilun, olako zakarri ilunek eta teatzei, eta... Ota mar zentimetro? Ez, hori da gutxinez 42. Hau eta mar da, maska, maja, sartaiakin da hori jakiten da. Metroa bat zebilen, metroa eraman nuen nik, niri esan da, txan eraman nuen. Bueno, gutxi gara, tamaina handia batako. Oin, prozedura, hau, urrengoak egiteko gorreko dut, hartuko dut, eta gure ganaxi hartu, boiar handi bat hartuko dugu, eta salatzen jungo gara. Eta hau, tamainan arabera, gero moztu eta hemendik atarako ditugu, hori, 10, 12, 8 atalero, eta ingo dituguna bildu, moztuko holan pizza txikiak izango zen irukitan, eta gero, iruku eiek alde zabaletik batzen hasiko gara esturantza, eta holako croissant txiki batzuetako ditugu. Hau, aurrakin daiteko, errezeta bikaina, erreza, eta barruan, aukerak pila bat, nahi duzuena sartzeko. Kasu hondan, hau nik uste dut hau gehienei gustatuko zaila, gaur lantaldea positzen bantzatu. Txokolatea maite dute gure lantaldekoa. Eta norkez? Egia da. Bueno, erropa kontu gehiago? Bai, zure galderari erantzunez, honako bigarren eskuko saltoki hauei erantzunez, egie da hirigunetan eta herrietan geroz eta gehiago sortzen edo iten nahi diela edo azken finen eskuragarriago ditula, ez? Baina eskuragarri izatekotan, eskuragarriena da mugikorreko lako app edo aplikazioetan... Muitzen hor jende pila bat entzuten da, Bai. Eta bera abantaiak izan ditzake. Abantaiak ez ezik, azken finen ere helburu batzuk ere bai, ez? Eta lehenengo eta behin da, dirua aurreztea, bigarren ingurumenari edo ekologismoari laguntzea, eta hirugarren, baldin bada baten bat, olako alako marka nahi nun eta deskatalogatuta nau, eta hori aurkitzeko edo olako sistema bat ere izan datxike. Bai, eta horra aukera ematen diona, saltzen duenak, diru, musutruk eman beharra, diru batzuk atatzeko horregatik, eta erosten duenak, presio honean, gaina normalen, danetik ongo da, ez? Denetarik ongo da, bai, eta baldin eta zer bilatzen ez, baina, plataforma hauek zer eskaintzen duen, txoin, lehenengo? Ganaxia banatuta, txokolate birrindua, eta azukre dautza, hauek. Oize, 50-50. 50-50. Bai, 40 eta 40 gram uste. Hori ez da 50-50, hori da 40-40. Hori da, zelan, berdin, 50-50. Bueno, bain, 40-40, hemen daukago nasketa, eta ingo diguna da, gainetik holan pixka bota, eta mozten jungo gara, hoxe, esan dakoa, lehengo erditik, erdi bakoitza erditik, iepa. Erditik eta erditik. Erditik eta erditik, ez dauka, dan erditik, erditik, hau ere, erditik, eta ero erdi bakoitza, erditik, total, 8. Holan, eta ero hemen, tak, eta ikusiko duzuen nola, biltzeko garaian, inbar duguna da, alde zabaletik, atzatu lan pixkat, eta biltzen hasi. Atarengo du pixkatona. Komza, errez, ez? Oso. Oin, hartuko papera, labeko paper bat, jarriko du hemen,
Eta hemen jartzen goa, pixkanaka, banan, denak egin arte, eta ero, marmelada unakin berdina, baina prozedura izango da, alderantziz, ingo duna, mermelada eta intxaurra. Orduan? Bai, bueno, aipatzen ari ginen bezala, plataforma hauek, zer bestelako abantaia dituen. Eta, bueno, azken finean, ni egizan perez handi ematen dit, ez? Hor behidatzen denbora hori inbertitzea, baina beste batzuntzako areta perez handiagoa izan daiteke, saltoki batera joan, eta taiaz-taia edo neurriz neurri, behidatzen hasi arropa, edo kolorea, edo, bueno, zerotik hastea. Orduan, plataforma hauetan, zer da hon eskura, edo zer da hon hola, errexago iteko, lehenengo eta behin, zure profila sortu, ze neurri, ze taia edo ze neurri, ze kolore gustatzen zaizun, eta zein marka bilatzen dituzun, edo zein marka gustatzen zaizkizun gehien, eta holako sailkapen bat iten du, eta zuri eskuragarri jartzen dizu zenen, eta ja bertatik, bueno, esan dakoa, erresten dizkizuete gauze horiek. Eta APP batzuk, kasu hontan, ez due komisiorik kobratzen, edo komisio gabek die, eta beste batzuk, bueno, azken finen, normala den bezala, zer ateratzen dute, bai. Nikolako baten, bueno, arropa ez dut saldu, baina bai saldu dut, holako grabatzeko gailuen bat, ero hori, neukan hor, eta erabiltzen nuen atesta izaz, bueno, hemen bueltaka da bilau, eta listo, eta holakoetan, bizikletak eta ikusten die, eta egizan oin, bueno, aurten pixkate lurretara bueltatu garela joaten, ez, urte asko, nik lehen zerbait juten itzen eskiatzea, eta materialik ez, eta aukera, holako gauza, prezio honean, eskipare bat, ero bota batzuk eta erosteko, dirutzak utzi beharren, da, segun zenbat erabili behar duzun, ez? Hasi, segun zenbateko erabilira behar duzun. Bueno, goze da azken finen ere arropak edo olako esaten dela oialak, ez? Oialgintzak edo mundu mailan kutsadura hundie sortzen dula, zeren eta arropa izugarrizko da, ezin da, pentsatzen jarri eta izugarrizkoa da zenbateraino ekoizten den kantitate horietara iristea, ez? Eta kantitate guzti horiek ez die saltzen. Eta bakizu zer den tristeena, saltzen den ez den hori birsaltzeko, bai Kanadatik, Europatik, Asiatik eta Hego Amerikara bidaltzen dela kasu honetan. Hego Amerikara iristen den hortatik 100 handi bat ez da saltzen, eta hauek olako Txilen dagoen basamortu batera bidaltzen diela esaliteke arropan hilerrira. Eta han dauden toneladak... Albistegi hori, Atakaman da, ez? Atakamako basamortu. Nik, albistegi hori entzun nuenean da hori sartu nintzen gaina, ez esatuz, ez da posible, ez? Tamalgarri da. Sartu zanean da, mendiak eta arropa, erabilik gabeko arropa eta... Kasu hontan ala da, eta esaliteke bere prezioakin gainera. Bere etiketarekin eta bere prezioarekin. Bueno, hemen datu zehatzak emate aldera, urtero, 49.000 tonatik gora iristen da bertara, eta bosten bat ere saltzen. Bosten bat, inzati bost, eta zenbat ateratzen da. Bueno, 40.000 tonatik gora zabortegin, urtero. Eta horrek utxatzen duen guztiarekin gainera, Bueno, bigarren bola, honekin prozedura berdina. Hartu, arrabol hartu, zanpatu, eta hau marmelada eta intxaurrekin beteko du. Ez dau beste sistemarik, eskuekin, pixka berotu, ez? Ez, hemen ez da komeni berotzea gurina eta daukanez da hori, azkar ibili behar da hemen. Bestela gero itxatzi iten da eta komeni da azkar ibiltzea. Bueno, hor, badaude errezeta batzuk eta ni, honitza ez, pentsatzen egona, Frantzian egon nitzenekoak ikasi nituenak eta, baina ibili behar zinen denbora guztian jolasten. Oskailuarekin eta atera eta sartu eta atera eta... Hor, badaude jatetxeak eta gozotegi asko dauzkate, toki kamara beza, ez da egita euskatela 10 gradutan, olako gauzekin landu alizateko, eta bestela, ostoreakin da lan iten duenak eta, segun zer jasun, biguntzen bazaizu, kristoa da. Orduan, oskailuan sartu, venga, ostu pixka eta atera berriro eta erotu jentzen. Orduan, behar izate ituztelako kamara egokitu batzuk, 10 gradutan, 12 gradutan, han lanean itxeko, konbeni da jertzeak inegotia, eta hemen bestela nahi. Eta horrelako kamararik ezen kolpeka aritzeko hortzak estutu beharra da, esan nahi nuke, hortzak estututa azkartasuna areagotzen da? Ez dakit berez atatzen da. Aizkoran ibiltzen zen, nola jartzen di hortzak eta serrakin, harriak
Zuk imaginatzen lan norbait harri altzatzen ez da egizalako da lan. Txistuak. 320. 327. Ustuti merda lan gortu danata. Bueno, egiari zorra adibidez hemen txorienen ez da janaririk soberan gelditzen, eta guk ez dugu hemen olako aplikazio berezirik janaria birsaltzeko, ez baina emateko edo olako berrabilera bat emateko. Hemen barruan ez dana jaten, ara juten da. Banatu egiten da, bai, baina hori da, dena barrura bi. Baina tira, egi esan, gaur egun olako ekimen edo proiektu ugari daude edo eskuragarri ditu eta gehien bat janari hondakinei gerra hori itxeko, ez? Jatetxetako eta saltokietako soberako janari hori birsaltzeko aukera ematen da olako plataformatan. Eta hori azken finean olako ekonomia zirkularrean edo oinarritzen da bertakoa, gertukoa. Eta gaina honekin kontuz aplikazio hauei esker ere bertako herriko edo gure ondoko saltokiak bisitatzeko aukera ere izaten da. Zeren eta hauek ez dizuete etxera eramaten janaria, baizik eta da. Iraungitzea doan olako elikagai bat edo, bertara joan, merkego daukezu, eta hori dena aplikazioan ikusi dezakezu, eta ongi daude, ekimen ona dela iruditzen zait. Bai, aldeko. Bai, ez da, azken finean, hemen ere zenbat janari soberan edo zabortegitara jaten den ere izugarrizkoa da. Olako tokitan, eta denda batzu supermerkatuan ditan da zema botatzen zen, da, hor, zegoen, behiuk, errekaldeko kukutxa gaztetxean, hor, zegoen olako jatetxe bat, eta egiten zutena da, jasota, Merkau Bilbauen da, itxusi zeduen tomate, letxuga eta barazkik eta, horiek ere biltzen zituzten, eta, merke janatzen du, oso itxusia zeuden, baina txarrak ez. Beste iriki dugu, eta honekin prozedura berdina. Kasu honetan, marmelada botako diogu, irikiko danean, eta intxaur batzuk. Nahi bazu egurrak, pinaziak, arbendola, kakauesakin. Eta hau jaione, bituen kakauesak gaipetu olako kakaues kremakin, eta sesamo hasi batzuk eta holan. Nahi duzuena? Bikaine. Bai. Datu bat emate aldea, Espaini mailen, badakizu zenbat janari ondatzen den, edo esan nahi nuke pertsonako zenbat diru galtzen den urtean. Dirutan? Bai, dirutan. Zenbat izango litzateken, kalkuluen arabera, pertsonako 250 euro. Errak. Ostra, bada, urtean, familia batean, 5-6 baldin bagara, pentsa. Nik kosta ikezaik janaria botate. Nik botatzeko beti irten bide bat eromaten diot, ero isosgaiura sartu, ero ez da izer, baina botatzeko kosta. Guk ere hemendik ekimen bat ere egin beharko genuke, kasu honetan ez aplikazio bidez, baina bai agian prestatzen dituen errezetarekin tiraka bigarren aukera bat eman urrengo egunen nola prestatu dezakegun, beste itxure bat emateko eta... Bai? Hauek bukat, urrengo egunen 20 artean sartu eta... 20 artean, mesedez. Hori adibidez, olako gozotegitan saltzen du, txigortuta. Bai, badako zer da oso goxoa egin dana, budina, flana, kroasan sarrakin, 20 lehorrakin egiten da moduan, hori oso goxoa geratzen da. Eta hauek sartzea beba da, hartu da, izango zen, hauek lehortu zaizkigunean, horrelako esne arrautza eta zukerren asketa batekin hasi, labera sartu, eta beti hor dago zuen budin zoragarri bat, eta bota ez da botatzen ezer. Eta ogia eta holan lehortzen denean gozaltzeko, urregunen pure bat egin da gitxi gortua jan, aukera pila hori. Eta hau adibidez ongi txigortu, birrindu, eta edozin bestelako torrada bat adibidez birrineztatzeko? Txokolatea eta tartean da marmelada izan deztekin, ni nola berri, hor lehorra hori zen. Trufa batzuk, ez boiurra, trufa, txokolate trufa batzuk, hor, hola birrineztatzeko. Bai. Adibidez. Bai? Bai. Bueno. Ikusten dut, balio dugu. Bai. Bale, hauekin ere, lehen bezala, prozedura berdina. Ostu, hemen kontu zibili behar da, intxaurrak tartean harrapatzen dienen, ataskatu egiten delako labana. Baina bestela,
Eta oin, bildu. Atera pixkat. Eta kroasana beze gauza hona dira. Baina hau ez da kroasana kasuntan, rugelatx. Hori da, txorinen jarri duzuen entzako, hauek rugelatxak dira. Eta bitu, kanelarik ez dut ekarri, berez, azukre beltza eta kanela ere bota behar nien hauei gainetik. Baina, bueno, bere hortan azukre pixkatekin gainetik, nik uste dut hauek, gero kafetxo bat ingo dugu, ez? Mesedez. Mesedez. Eta favorez. Eta ja, denak prest ditugunean, margotzea besterik ez daukagu, hemen arrautza bat daukagu. Honekin, bueno, kolore polit bat emango dio. Eta gainera gero, bueno, itxaskor munduan ero balioko digu. Gainetik botatzen diogun, txokolate, eta hauei azukera botako dio. Ero, bai, azukera beltza, hori da. Ondo esan du, azukera beltza. Beltzarana. Bai. Eta hemen, lehen esan duzu, izozgailua behiratu du eta banana batzuk genuzkan bitu. Banana hau edara mate, nik uste dut, iraian hasi ginen txorien, Eta ja, margotu ditugunean, hartu eta oin txokolate pixkatero, azukre pixkat hemen botako diogu, bueno, eskuekin hau beto egiten da. Ba, iraietik banana horiek izozgailuan gutxienez. Hortuta, eta berezan izoski bat iteko, oso goxu atatzen da. Banan izoskia, hori irabiatu lan da izozki bat ateatzen da. Hori esan da, horrek ez daukala kalterik. Hori gidoian zuen. Bai, belarri aho bat eta ari belarri. Belarri eta aho bat eman zizkion gizakiari. Gutxiago hitz egin eta gehiago entzuteko. Bueno, gaione, hori ez da olako esan dezagun pekatu, ez? Minuta. Minuta, pekata minuta esaten da. Bueno, ba, oin, uepa. Azukre pixkat, eta honei, nik kanela pixkat ere bota aldiozu, nahi izan ezkero. Eta koko birrindua? Boito. Baina, bueno, ni kokoak imakizu kokoko gaieta saldean izela. Ja, oso hori egonda, bai. Da baina eskuragarri die, Ola, poltsiko guztitara egokituta. Bai, eta osasuntxua gaina. Osasun garria, jan. Garria. Osasun garria. 180 gradu, 25 minutu. Gutxi hora era, jun ikusten. Gaur zentzun behar izan duen, Jaiere? Denetarik. Denak ez jan, Gero utzi argazkirako bat egon ba. Olakoekin bai? APPA sortu beharko dugu. Baina zein azkarrago hemen apuntatu. Ez? Bai. Niak edan bat, niko pistolero harina izango zen, Billy the Kid baino hoia. Bueno, ba, oinengo duguna da, horrekin batero lan freskagarri moduan erateko, banana eta fruitu gorri edari apartu. Aparduna. Aparduna. Bai, aparra nundi sartuko dugu? Betiko gaseosa dugu hemen. Bai, ura gasakin, hemen frutak, eta ingo duna pixka botako dugu, aparra nahi dugu eta hemen, honi egurra ematen digunean, aparra ningo zaigu dana. Apartu. Bai, hori da. Orduan, baina pirrintzeko behar dugu. Hartu, nahaztuko dugu hemen, eta gero, gehituko diogu dana, eta hemen, isotz batzuekin, freskua, erra. Laguntza pixka gehiago behar du, ikusten da, laguntza pixka behar duela. Nik uste banana dela erresistentzia jartzen nahi dena. Bada, bello. Polako, ikutu magiko batzuk eman behar zaizkio. Hemen bate hon bat abia, esaten, hola, nazteko. Da banana hori da esaten, mitxoa manian. Eitxo, bada. Etxian olako edalontzirik ez dauzkazuenok, pasa ona dena, eta eskuko irabia gailuarekin, baina, hau, Mariez Korrena, holan bere hortan, sorbete moduan, isoski moduan, bikaina. Beitu, bai, arrazoi. Bueno, baina, oinengo duena da, gainerako guztia bota,